Orduan ni gaur Maiderri buruz hitz egitera dator. Eta Maider da luma.eus proiektuan atzean dagoen sortzailea. Jostuna dela esan dezakegu, baina jostuna baino gehiago, nik uste sortzailea dela. Luma ez darako josi eta osagarriak besterik gabe sortzean duen proiektu bat, baizik eta haratago doan proiektua. Eta nik uste hitzak berak esaten duela pixkat, ez, luma hori nola mugarik gabeko proiektua den, eta egan egin nahi duela alde batetik bestera, munduan zehar, eta hortik datorrela. Azkenean Maiderrek, eta bere bikoteak baita, Maxek, egiten dituzte osagarriak Bogolan oihalekin. Maliko oihal batzuk, Maliko bertako jendeak buztinarekin margotzen o tindatzen dituen oihala dira. Bogolan hitzak berak hori esan nahi du zehazki gainera, buztinez marrastutako oihalak direla. Eta orduan, beraiek han marrasten dituzte, tindatzen dituzte esango du oihal horiek, eta ekartzen dituzte onera, eta hemen josten dituzte eta beste material jasangarri batzuekin elkartu eta sortzen dituzte motxilak, nezeserak, poltsak eta bestelako hainbat eta hainbat osagarri. Bereziak, bakarrak eta inun ezin dienak aurkitu